Niretzako zerbait oso oso berezi izan da. Ez daki nola definitu, sari bat, opari bat, altxor bat. Azken batean nire ikasketak bukatu eta ardura bat eman ziaten, hau koordinatzeko ardura, eta ardura bat suposatu zidan, baina oso gustora egin izan nuen lana zan. Eta aukera eman zian, ba, jende asko ezagutzeko, harremanak egiteko, lagunak egiteko, hasi Pirritxporrotx eta Marimototx paiasoetatik, eta argitaletxetako jende, idazleak oso jende garrantzitsua, eta berezia ezagutu ez, lagunak egin ditut, eta gero irakurleen gertutasun hori izatea ere niretzako sari handi bat izan da. Ikustea, zuk egiten dezun zerbait irakurlek irakurri egiten dutela, erabili egiten dutela, eta gero ordainetan gainea beraien marrazkiak, zorion agurrak, beren zorion mezua jasotzea hori ez dago holako saririk. Moldatu behar nun idazteko astean behin, osatu behar zen historia bat, landu behar zen eta hortik atera behar zen gero liburuak izango zian zenbait idatzi. Eta gero ba, dibertitzeko leku bat. Behin pixka bat hartu nionean martxan, niretzako izan zen hori, dibertsio leku bat. Pozik egiten hon, gustura egiten ditun gauzak eta harki moldatu nintzen. Ba, bueno, nire marrazkiak plazaratzeko toki bat, ba, urte asko egin duguna, eta bueno, ba, aukera bat eman didana lan bat egiteko oso gustagarria, ba, goi urte, 19 urtean zehar. Ba, alde batetik lujo bat, ez? Aukera izatea ilustratzaile, marrazkigile, komikik, idazle, material oso interesantearekin eta era berean jolasteko aukera ematen digula, ez? Eguneroko maketaziotik atera eta jolasgarria den produktu bat eta umetzako eskinia. Niretzat, ze izan da, bueno, ba, igual produktu kutxunena edo hemen egiten genuen, ez? Beti saiatu izan geha, ba, zaintzen eta gauza ba, ba, politxagoak edo erakargarriagoak egiten, ez? Mantango herriekin. Eta, kabe, ilustratzaileen lanak, ba, hoietaz baliatzea, ba, joe, ba, oso, ez da egit, aberasgarri edo izan da, ez?